Sara Fantova zuzendari bilbotarraren lehen film luzea da. Filma hainbat zinemalditan hautatua izan da, eta publikoaren harrera honaz gain sariak ere jaso ditu. Pelikularen ardatza Jone da, 20 urteko neska gaztea. Sara Fantovak kontrastez ehundutako narrazioa marraztu du, sotila eta iradokitzailea. Gaur, klaketan, Jone batzuetan. Klaketa. Gaizka Izagirreren eskutik. Euskal zineari buruzko podcasta. Era bat ezberdinakoa dira ere, Jone batzuetan filma ikusten ari nintzela, Charlotte Wellsen After Sun pelikula etorri zait gogora, bi filmek familia, oroimena eta galera lantzen dituzte, intimitatez eta xamurtasunez. Bietan, aita, hauskortasunaren ispilua da, eta alaba berriz, minak markatutako hazkunde prozesuan murgilduta dagoena. Olaia Guaiok, Jone batzuetan filmean, antzezpe bikaina eskaintzen du, sotila eta sakona, bere begiradek hitzek baino gehiago adierazten dute. Jose Amengoetxeak, aitak, benetakotasuna eta gizatasuna erantzten dizkio kontakizunari. Elorri Arrizabalagak, aizpak, berezkotasuna eta umore dizdiratsua. Eta Ainhoa Artetxek, Olgak, bikoteak, edo bere maitasunaren eta desiraren indar freskoa gehitzen dizkio narrazioari. Osagai hoiekin guztiekin, Sara Fantova bilbotarrak bere lehen film luzea osatu du, Jone batzuetan, eta gaur klaketan filmeko protagonizatako bat daukagu gurekin. Protagonista, eta kontatuko izkigu, ze nik uste sormen prozesuan eta ere hor parte hartze prozesu garrantzitsua izuen dula, Olga, edo Ainhoa Artetxe. Ongi etorri. Eskerrik asko. Zer modu zaude? Ondo. Bai. Jone batzuetan pelikula murgilduko gera jarraian, baina aktore figurari buruz galdetu nahi nizuke. Gogoan daukazu aktore izan nahi zenuela erabaki zenuen momentua? Ez dut lan gogoratzen momentu zehatz bat, nik uste progresiboa izan dela. Beti gustatu izan zait hori antzestea, sortzea, etxean nahiko libre utzi naute beti, eta gero bainera besaroan hasi nintzela Madrilera joaten, ikastaro batzuk egitera, gero beranduago ikasi nuen eskolara, Korazan ikasi nuen nik, arte dramatikoa, eta hor hasi zitzaidan grina hori pizten, baina gauza bat da antzerkia egiten hastea, eta beste bat daia profesional moduan zure bizitza horretara bideratzea, ez? Eta hori erabaki hori hartu nuen 18-19 urtegaz edo. 18-19. Bai. Saiatu nintzen unibertsitatera joaten, behartu ninduten apur bat, zer egin behar, beti, ez diat, paitu erabaki hori etxean, baina arduratuta zeudela, izango zala askoz seguruago niretzako, karrera bat eukitea orduan momentu horretan, saiatu nintzen ikusentzunezkoak egiten, eta konturatu hori bada, ez, aktore izan nahi dezutenen askoren, edo askok aipatzen dezuten zerbait, ez, gurasoi eta esatezailenean hau, ez, lehenengo salidak, irterak, eta ez, gauza seguruago bat bilatze hori, ez, ez du erresa izan behar, ez, ala ere hor mantentza bide horretan. Claro, nire amabe bai artista da, eta beti bultzatu izan hau, baina nik ulertzen dut beldur horiz egia da saia dela, honetaz bizitzea. Orduan, karrera batek igual ematen dizu segurtasun hori edo ez dakit. Hala ere, hor jarraitu duzu, profesionala esan duzu, hitza, eta ibilbide profesional horretan, besteak beste telesaiak egin dituzu, antzerkia ere, telesaietan, La Línea Invisible, Patria, Ondarragoak, Pikua webserian ere, serie berezia ora, gogoratzen naiz ikusi nuenean, esan nuen, hau ikusiko banu beste rekorrido batekin, eta beste aurrekontu batekin, eta gogoz gelditu nintzen, Pikua webseriarekin. Nire bai. Zure bai, zueke bai, ez? Hombre, bigarren denboraldi bat egiteko, claro. Gelditu zen. Mara eta Mara, barkatu. Bai, Tamara, bai. Saia da esaten, Tamara. Bai. Okerez baldin manaiz Javier Ginerrekin ere zerbait, ez? Bai, bere azken, bere lehengo pelikula da. Esta soledad, ditzen da, eta suposatze dut 2026an estrenatuko dela. Gogoratu, bide batez, 2024an Joadikto, ikusi ez duten entzat, gomendioa, Joadikto telesaila, ikaragarria, bide batez. Azken romantikoak Nora, Maixabel, Jone batzuetan, eta bar, antzerkia ere aipatu dugu.
Esango zenuke ibilbideko zure karrerako unerik gozoenean zaudela momentu honetan? Jo, ez dakit, espero ezetz. Espera zuzu ezetz, ez? Espero ezetz, baina bai, posik nago. Bai, pelikularekin oso posik nago, Sara nire laguna delako, nire betiko laguna, eta oso posik pelikularen harrerarekin. Eta gero orain esan duzun bezala, Tamara telesaia grabatu dugunez, bai oso posik nago, begira produkzioaken lehengo telesaia. Eta bai, oza, posik amaitzen dut urtea, baina 2026an espero lan gehiago agertzea eta proiektu interesgarriak ere. Oso ondo. Bueno, Jone batzuetan, pelikulan murgilduko gera. Elkarrizketetan eta, bai zuri, bai Sarari, bai, lantaldeko askori irakurri dizuet esaten, lagun artean egindako filma dela. Bai. Honek izango ditu, imaginatzen dut, abantailak, noski, baina desabantailak ere. Ez? Nola izan da hori, lagun artean egitearen hau? Bueno, saia izan da hasiera, ez? 7 urte pasa dira, prozesu... 7 urte? Bai, uste dut baiet 7 direla, lehen entzun dio Sarari elkarrizketa baten. Oindala 4 edo 5 urte grabatu gendun teaser moduko bat, pelikularena, eta, pertsonai batzuk berdinak ziren, protagonista beste batek egiten zuen, esen Olaia Guaio, Josean bazegoen hor, ni ere, amaren figura existitzen zen ere, eta hori izan zen gidoia idatzi aurretik grabatu genuen gauza bat, pelikula saldu alizateko, finantziatu alizateko, eta hortikia pasa dira, hori, 5-6 urte. Gero gidoia idatzi dute, Sara Fantobak, Nuria Dunjok eta Nuria Martinezek, eta hor pasatu dira gauza asko, bertsio asko gondira, egonda finantziak eta prozesu bat, non asko kostatu den, eta gero erabaki dute aurrera egitea zegoenarekin, eta orduan hor bai sortu da komunitatean egindako film bat, horri esker egin dugu, bestela imposiblea izango litzateke egitea. Horrek eman dizkigu abantaila asko bai, adibidez Bilboko jaietan sartzeko aukera hori, bestela nik uste modu legal batean hor sartzea askoz komplikatuagoa izango litzatekela. Hau da, posible izan da oso lantalde txikia ginelako, lantalde potentea baina jende gitxi, eta gero bai txosnei esker. Orduan horraitik esaten dugu izan dela lagunen arteko pelikula bat, eta sare bati esker ja, ulertzen dut, legia izango balitz zerbait, aurrekontu aldetik hobeto, ez? Hundiagoa, erraldoiagoa dena, burokrazia gehiago tarteko, agian, ikusiko ditugu irudi hauek. Irudi hauek grabatzea, adibidez, agian ezinezkoa izango litzatekela, ez? Claro, hemen justu atzean dauzenak gure lagunak dira, beti, inguratzen ginen lagunetaz, baina gero, orain justu ez da ikusten, baina txupinazoan gaude, hori da, eta txupinazoan dagoz milaka eta milaka pertsona, horiek ez dira estrak, ez? Hori eraikitzea, hori bir sortzea ezinezkoa izango litzateke. Gertatu dena pelikula honekin izan da, aprobetxatu dugula, gertatzen ari zen zerbait, ez? Eta hori ez dugu eraiki behar izan, hori gertatzen ari zen inguruan. Eta hori hartzea nik usten nahiko inteligentea izan dela, diru gitxi eukinda, edo pelikula txiki batekin. Horrek ematen dio kriston faktura bebai pelikulari. Ja, realidade pixkat fikzioan sartu dela, ez? Eta hortaz aprobetxatu dela pixka bat zara, ez? Claro, hau bir sortzea ezinezkoa. Hemen irudietan ez zara agertzen, baina ez dakizun, edo hor zinen, edo nola grabatu zen hau guztia, egia da beti askotan irudiari buruzari gara, nola grabatu zen irudi hau eta beste, baina imaginatzen soinua ere erronka itzela izango zela, soinu batetik hau dena grabatzea. Soinua nire neba dago, soinua egiten bai, Jose. Eta ni hortik nengoen atzetik, bai. Soinu aldetik nik uste nahiko komplikatua, baina lortu dut egiten, ez da gizela, baina bai. Eta gero ikusi ditut irudi batzuk ere sareetan, making of-arena ikusten dela lantaldea, kamera eta olako xira, txubaskero handi batzuk jarrita, ez? Claro, ez da nola nahiko egoera hori. Claro, bai. Babestu behar ginen, dinotzut hori, askotan egotin ginela inguratuta, lagunez inguratuta, ez bakarrik hemen txosnetan bebai, ze bestela materiala babesteko eta akzioa babesteko, hori zen erabiltzen genuen trukoa, inguratuta egotea, eta
Baina bai, hau zoramena izan zen, osea, bai. Bilbo, lokalizazioa bera garrantzitsua da. Bilbo, Aste Nagusia, Txosnak. Gainerako lokalizazioen artetik, egia da lokalizazio asko zuenak direla benetakoak? Claro. Zure kasuan, uste dut, ez? Bai, hori da. Nire etxea, nire amaren etxea da. Claro, baliabide aldetik horrela planteatu ditugu gauza asko, ez? Edo Joneren familiaren etxea bai da, Kuadriako familiaren etxe bat, eta holan, gauza asko. Osa, agertzen diren ekstrak lagunak dira, aktore asko bebai, lokalizazioak bebai gureak, holan grabatu dugu, bai. Aktoren lanari buruz galdetu nahi nizun, zen ikustet lokalizazioa bai dira garrantzitsuak, baina pertsonaiak eta aktoreak ere ezinbestekoak izan zeate pelikula honetan, eta hor, Olaia Aguayo, alde batetik protagonista, hor baduka, gatazka bat, alde batetik pertsonala, bere aitaren gaixotasuna, bere aizpa txikiarekin batera bizi da, baina testu inguru honetan, Bilboko Aste Nagusiaren testu inguruan, konpartsak jai giroa, Olga ezagutuko du, bai. Zure pertsonaia, eta irudi batzuk ikusiko ditugu. Irudi hauetan, uste hau dela zure bigarren agerraldia, ez? Edo bintzat, hemen ikusten dugu... Bai, tonteoa. Aktoreak, pertsonaiak, uste badaukazula gaina zer aipatu casting prozesuari buruz. Bai. Nola sortu ziren pertsonaia hauek, nola izan zen zuen prozesua, zu castingan ego baldin bazien, ez dakit zure pertsonaia nola, casting asko egin genituen, batez be protagonista paperarentzako, baina baita aitaren rolarentzat eta aizta txikiaren rolarekin ere, amamaren rolarekin, baina Jone topatzea esen erreza izan, casting asko egin genituen eta Olaia agertu zen azkenengo momentuan. Bai, oso azkenean. Bai, oso azkenean, nik esaten nion Sarari, badaude neska interesgarri asko, segaitik ez duzu aukeratzen dira, eta ez, ondino ez da gertuta, nik esaten ostras, geratzen da hilebete edo bile grabatzeko, eta orduan agertu zen Olaia, oso ondo dagoela pelikulan, kristolana egiten du, bere lehengo lana da, gainera, eta casting horretan, ni horregoten nintzen, aitaren rola egiten, edo aiztaren replika ematen. Replikak eta bai, egiteko. Claro, nik egiten dituen rol asko, rol ezberdinak egiten dituen. Baina protarekin egiten genuela hori, lehengo eszena hori non Olga eta Jon ezagutzen diren, ni txisa egiten nagoela eta ez dakiz. Eta hori izaten zen egiten genuen eszena, probatzeko gure arteko kimika hori ez. Eta Olaiarekin gertatu zitzaidan, izan zela, sentitu nuela gauza ezberdin bat, ez, besteekin alderatuta. Zegoen hor kimika bat, konpentsatuago zegoen, zen nagusiago nahi zenez, egoera nolabait kontrolatzen nuen besteekin, edo hori sentitzen nuen nik, eta berarekin enuen hori sentitu. De repente deskolokatu ninduen berak ere. Sentitzen nuen berak kontrolatzen zuela gehiago. Biok. Gehiago zela 140. Eta hori interesgarria da, bai, claro. De repente esan, ostras, nor da tipa, hau, berak ere deskolokatzen hau ni, ez? Osea, eta hor sortzen zen, tonteo moduko bat, interesgarria zena. Eta, bai. Sortzen den, hori irudietan ikusi dugu, tonteo aipatu duzu, zuen, lehenengo harreman filtre horiek, gero hor badaude eszena intimoago batzuk, eta hortaz aritu nahiko nuke pixka bat, Graziela Doniz ibili zen, ez? Hori Intimact talde bat badago, intimidade koordinatzailean kontu honekin eta bar. Nola izan zen hori guztia, pixkat intimidade koordinatzailearen lana, nola sentitu zinaten zuek, eroso, ez? Nola izan zen pixkat prozesu guzti hori? Askon saiatu dugu, gure arteko harremana bebai sortu alizateko, ez? Sarak, holan planteatzen du bebai zuzendaritza, askon saiatzen, improvisaketen bitartez, harreman hori sortzearen oso alde dago, eta horretarako bebai, Graziela Donizen laguntza eduki gendun, gure kuadriakoa da bebai, Sara, Graziela eta biok, hirurok parkatu, kuadriakoak gara. Eta orduan, berari esker, ariketa batzuk egiten genituen, intimidade ariketa batzuk, eta horrek asko lagundu zuen, klaro. Gero grabatzerakoan oso seguru sentitzen ginen ja gure artean, ez? Kimika hori aurretik sortu genuelako, nik uste importantea dela ensaiatzea, hori akordioak...
Bueno, akordioak egotea gure artean, bueno, hori da intimitate Bai, lana, mugak ez, eta marra gorriak, eta Claro, nagaino, limiteak eta dana egotea purtsu bat, bueno, ez koreografiatuta ez nuke esango, baina nolabait bai, intimidade esenak bai, sexu estenak koordinatuta daude, claro, eta horrek asko laguntzen du. Eta azken hitza, aktorearena da imaginatzen dut, ez? Zentzu Bai. horretan, osea, egongo da zuzendaria, egongo da intimidade koordinatzailea, baina, ez? Gaur egun Bai. imaginatzen dut, aktoreak goiko dula azken hitza, edo, Bueno, depende bebai nork zuzentzen duen, kasu honetan, Sarak asko egiten du aktore onalde, ez? Bere zuzentzeko modua da asko, momentuak eskatzen duen, bera moldatzen da momentuak eskatzen duenera, ez? Ez da pertsona bat inposatzen duena. Eta hori, bueno, bakoitzak bere modua dauka, nik ez dut esaten hori denik modurik egokiena, baina ni oso aldenago, berak asko galdetzen digu aktore hori, zelan ikusten duzue hau, edo, ez dakit, sentitzen baduzue intuizioren bat, jarraitu hortik, edo improvisatu hau, edo nahi baldin baduzue bestera batera esan zeo zer, probatu, eta ni hoietakoa naiz be bai, eta horrek asko laguntzen. Erosoago sentitzen za terreno horretan. Bai, baina... Izan dituzu zuzendariak kontrakoa direnak, osea, A, B, C, hau egin. Zait askotan gertatu, baina beste askolakoak dira, bai, estena holan idatzita dago, horrela egin behar da, edo igual ez dago denporarik, zu filmaketa batera soaz, non igual esatituzun 7 esaldi, eta horra heltzen zara, eta da, como, bueno, zuk egin behar duzu zuelana, eta soaz, igual ez da egon aurretik prozesu bat, non ensaiatu, probatu gauza ezberdinak ez, eta nik uste horrek ensaiatzearenak ematen dizula aukera hori gauza ezberdinak probatzeko, eta investigazio hori, bai. Eta improvisatzeko, ere imaginatzen dut, askotan improvisazioa badirudi dela momentuan sortzen den zerbait, baina improvisatzeko, ni naiz aktorea, baina suposatzen dut, aurretik lan bat egina egon beharko duela, ez? Eukitzeko ahalduntze hori edo segurtasun hori improvisatzeko. Bai, eta askotan egoera bera improvisatzen behin eta berriro, gauza ezberdinak agertzen dira beti, ez? Eta hori interesgarria da, bai. Pertsonaiak nola jokatzen duten horretan, badago gauza garrantzitsu bat pelikulan, gako garrantzitsu bat, ala hizkuntza. Euskeraz grabatua dago, bai, hein handi batean, baina hor, elebitasunak badu, askok esan duten, errepikatu duten, ez dakit emateiola benekotasuna, errealismoa, beste batzuk aldiz kontrara esan dute, ez dutela naturala ikusten igual gaztelera inbeste ikustea, pixkat... bai, pixkat denetik irakurri dut, gaztelera eta euskera asko nazten dira pelikulan zehar, zure pertsonaiak gazteleraz hitz egiten du. Bai. Hizkuntzaren autu hori, hizkuntzaren erabilela hori pelikulan nola bizi izan dezu aktore moduan, eta pixkat nola zu ere egontzean kastinean, eta prozesu horretan ere, nola izan da hizkuntzaren autu hau, edo erabaki hau, edo naturaltasun izan den, edo ez, edo... Oso naturala izan da, gu bilbotarra gara, eta Bilbon ikuste hori gertatzen dela, ez? Euskera eta gaztelaniaren arteko nasketa hori oso presente dagoela, orduan Sarak horrela tratatu nahi zuen pelikularen hizkuntza, euskeraz batez be, baina erderak be bai eukitea bere espazioa modu natural batean, nire pertsonaiak adibidez erderaz egiten du, eta ez dago lan arrazoirik, ez dakiz egaitik, baina holan nahi zuen be bai, eta ondo iruditzen zait, nik uste bai ematen diola naturaltasun hori, eta oso fresko dagoela, eta ni banaiz, banago alde euskerazko pelikulak egon behar direla, euneko eunean, baina be bai elebidunak, nik uste naturala dela, eta nire gustatzen zaitzelan dagoen tratatuta pelikula honetan hizkuntzaren zerbait naturala dela, legia, bai. Izan fortzatu bat alde batetik bestetik, hola jaio da, eta egitzaizula hola la realidadea, eta horrela delako, ez? Bai, Bilbo baten nik uste baietz, bai, ez dakit, eta gainera euskerak badauka presentzia gehiago, ez? Erderak baino, pelikulan orduan. Bai. Pelikulak, jorratzen dituen gaien artean, badago bat dela, neurri batean, pixkat, ze momentutan uzten diogun ume izateari, ez? Edo, azkenean, Olaia Guaioren pertsonaiak bizi duen egoera horren aurrean, nola egin behar izan duen ia, ez? Zaintzaile izatetik, edo zaindua izatetik zaintzaile izatera horretan, ez? Eta irakurri nahi nizun, ze oso polita iruditzean, Lizar Begoñak, Pikara magazin aldizkarin edatzi zuen pelikulari buruzko zatitxo bat, eta esaten zuen, zainduak izatetik zaintzera igarotzen dira. Noiz uzten zaio ofizialke ume izateari? Noiz egiten da bat heldu? Txupetea hotik kentzen ditugutenean bukatzen alda arorik? Olentzerorenak zerikusirik badu? Parrandak irteteko gogoa apaltzen den arratsaldean estreinatzen ote da helduaroa? Edo hipoteka batek markatzen du hori?
Akaso ez dago egun zehatzik, akaso etengabe ari gara umezarotik irteten, baina gertaera batzuek barruko haur hori kolpean erauzten digutelakoan nago. Eta esango nuke Jonek transizio hori bete-betean bizi duela gorputzean. Ume izateari utzi zenion momentua, gogoratzen ez duzuk? Ez dakit ondino, nik uste ondino umea naizela ere, nik askotan errebindikatzen dut barneko ume hori presente euki behar dugula danok, ez? Eta batez be profesionetan are gehiago, ze kreatibitatea da, horrekin lotuta dago askotan be, eta ez dakit, umorea ere, nik ez diot utzi nahi umea izateari inoiz bez. Gauza da, gero heldutasuna bai, bizitzaren parte dela, eta argi dago, ez dakit, igual, Madrigera joan nintzenean bizitzera, igual, hor bai izan zala, como un poco punto de inflexión, ze, etxetik joaten zarenean, badago hor heldutasun puntu bat, ez? Non, Madril bezalako hiri baten zu bakarrik 19 urtekin, ja, oianean bezala, Jose hori hor badago, beti aipatzen dut, baina Before trilogian Richard Linklaterren pelikuletan, hor Ethan Hawken pertsonaiak honi buruz esaten du, eta ni oso ados nago, ni berdina sentitzen delako ez, bea heldua dala, dauzkalako 40 piko urte, baina bera barrutik ume bat izaten jarraitzen duela, eta askotan sentitzen du imardula helduaren papera, antzezpea etengabe, baina bea barrutik umea izaten jarraitzen duela, ez? Orduan, nik uste badula honekin. Gurasoekin komplikatuagoa da, bai nik igertzen dut dia gauzak aldatu direla, eta gurasoak nagusitzen doazenean, bai sentitzen duzuia beste rol batean sartzen hasten zarela, zuk ere zaindu behar dituzunean, hor zeo zer aldatzen da, eta hori da pelikulan agertzen dena. Nire zait gertatu hori hain askar, uste dut Joneri, nolabait 19 urtekin hori gertatzea, gogorragoa, niri zait hori gertatu. Amaitzen joateko, ikusita zure bilbidea, daukazu zer esanan ikuste orokorrean euskal ikusentzunezkoen munduan, eta, euskal zinemaren meloi osoa ez dugu irikiko, ze egon gitenzke hemen saio osoa, baina Jon Azpiurrek aipatu zuen elkarrizketa batean esaten ziotela askotan, urte honetan, zorionez, 2025ean, zorionez, izan ditugu euskarazko pelikula pila bat, eta, loraldia aipatzen dela, Eurrezko Aroa, loraldia, eta baina berak esaten zuen baietz, baina ez gehala erlexatu behar. Alegia, bai izan dela urte ona, baina, onera jarraitu behar duela, eta hau lotzen dut pixka, eta hasieran galdetu dizudanaren, zure unerik gozoena den, baietz, ondo dago laune gozoa delako, baina ez izatea bakarrik kontan, ez? Ez dakit nola ikusten dezun euskal zinemaren egoera orokorrean, eta, ados zauden loraldi batean gaudela, edo ados zaude Jonerekin baietz, baina ez gela errexatu behar. Pues igual ados nago Jonerekin, uste dute oso pelikula potenteak sortzen ari garela, ez? Aurten badagoz asko, baina uste dut ondino, konkistatu behar dugula espazio asko, ez dakit, Jonerekin bat nator, bai. Eta telesaietan ere, horregaitik uste dut bai, lehen komentatu dugun bezala, orain sortu ditugun serie horiek beharrezkoak direla, eta euskal fikzioak ondino bultzada asko behar duela, ez? Eta horretan gabiz. Bai. Ados, amaitzeko, azken aldian ikusi dezun, edo gustatu zaizun pelikularik, telesailik, ez dakit telesailak ikuste dituzun. Edo bereziki gustatzen zaizu. Badakit, usteet Karla Simon gustatzen zaizula, Estiu 1993 asko gustatzen zaizula, baina orokorrean, edo zeintzu dira zure ezinbesteko pelikulak? Urten zinemaldian ikusi nituen pare bat asko gustatu zaizkit, izan direla Los Domingos, Alaudarena, eta Maspalomas ere asko gustatu zait. Bai. Oso gomendionak. Bai. Oso ondo, Ainhoa, mila esker. Zuri. Gurekin Jone batzuetan alatzegatik, eta, etorkizunean proiektuak dauzkazuenez, badakizu hitz egiteko baldin bat zaude, hementxe topatuko duzu tartetxo bat. Eskerrik asko, zuri. Eta pantailaren edo uinen aldean zaudeten guztioi ere, eskerrik asko beste gehin klaketa entzun edo ikustegatik. Mila esker, ondo izan. Klaketa entzun duzu, Euskal Zineari buruzko podcasta. Zuzendaritza, gidoia eta aurkezpena Gaizka Izagirre. Irudi grabaketa eta edizioa Mara Narro eta Lander Raion.
Audio grabaketa eta muntaia Iñaki Bera Etxe. Diseinua Mara Narro. EITB Median entzun eta jarraitu dezakezu Klaketa. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ondaimen ekoizpena.